Ez naiz ni eguneroko bat eramaiteko gauza. Koadernoetan anotatzen ditut gauzak, buru lantzen zaizkidanak, irakurketak eta bestelako datuak, direla egin beharrak, direla telefono zenbakiak. Horiek denak dira nire egunerokoa. Bilbon eta Gasteizen bizi ondoren, 2005ko udazkenean bueltatu nintzen sorterrira. Unibertsitate garaian, etxetik alde egin eta, ordu arte, tarteka baino ez nintzen itzultzen. 2005ko uztailaren 28an, hauxe idatzi nuen koadernoan. Igandean iritsi nintzen Ondarroara, lasaitu egiten nahi herrian egoteak. Nobelaren egitasmoari eutsi nahian nabil, baina ezin. Arratsaldean, leru bakar batzuk lotzen ari nintzela, txori bat sartu zait gelarra. Horren auskora zen, bira eta bira hormetan talka eginez. Leioa zabaldu dut eta atera egin da. Iruditzen zait, ni neu ere txori hura bezain nahasi dabilela. Gaur eguerdian, gerrako pasarte bat kontatu didate. Ba omen zegoen errepublika garaian, sozialista bat herrian, meabe esaten ziotena. Gizona, txorien oso zalea zen, eta txori kantariak ezten zituen. Hainbat eta hainbat txori kantari zituen. Behin, gerra garaian, bomba batek etxea hondatu zuen, eta txori guztiak egan atera ziren. Ordurako, meabe aldegina zen errekin. Zerbait magikoa izan omen zen. Leherketa gogor baten ondoren, 100 txori kantari kalean libre. Gertaera latz baten ondotik, beldurraren ondotik, suntziduraren ondotik, une batean alaitasuna jabetu zen kale haietaz.